Ba, oso ondo joan da, ezain izan gure lehen bilera, orain dela gutxi egon da Euskadin, eta berarekin hitz egin nuen asko, baina, bueno, orain honetan agenda politika ba, bete-betean izan da gaiak, eta gai izan da ba, autogobernu alde batetik, baita ere gure alderdian egin dugun renovazioa, bai Euskadi mailan, bai lurraldeetan, eta bestetik baita ere primariei buruz hitz egin dugu, nola, ba, bueno, nik esan diot, nola ba, iru buruetan eta baita ere iru lurraldeetan hautagai berriak izango ditugula. Eta, bueno, baita ere autogobernuari buruz hitz egin dugu, nik ba, bueno, esan diot eta kontatu diot nola doan gure lanak ponentzian, legebiltzarrean, eta baita ere hitz egin dugu bake ponentziari buruz, bake gintzari buruz eta elkarbizitzari buruz. Hoiek izan dira gaiak, noski baita ere aktualidadea izan dugu eta aktualidade mailan, ba bueno, ebalarako arazoak hitz egin dugu arazoi buruz baita ere. Bakegintzari buruz zer hitz egin duzu bileran? Bueno, esan diote nola lurzoru etiko bat zegoela pasadan legealdian aprobatuta eta legealdi honetan baita ere lurzoru etiko hori mantentzen ari dela. Guk ez gaudela bake ponentzian, baina prez gaudela itxarotea Ezker Abertzaleak aurrera pausoak ematera, baina ez dugula atzera pausorik emango, ez? Eta alde horretatikan, ba bueno, azken egunotan entzuten ari da Ezker Abertzaleak zerbait egin nahi duela lurzoru etikoari buruz, guk zuhurtziaz jokatu nahi dugu, ez dugu baloratzen ez positiboki ez negatiboki, ikusiko dugu zer izango den euren, ba bueno, apostua edo proposamena, baina argi eukita lurzoru etikoa finkatuta dagoela puntu oinarrizko puntu batzuetan eta puntu horiek egon behar direla, nahita nahi ez, ez? Eta bukatzeko, bueno, gaur Martin Garitano, Gipuzkoako Aldun Nagusiak adierazpen batzuk egin ditu esanez, bueno, biktima guztiekiko empatia falta egon dela alde guztietatik eta horrek bueno, konportamentu kruelak edo sortu dituela. Ba, ez dut entzun Martin Garitano jaunaren hitzak, baina egia esan behar bada beragatik hitz egingo du, ez? Guk beti empatia eman dugu eta uki dugu biktima guztiekin, ez? Eta hor dago terrorismoaren biktimen legea legebiltzarrean aprobatuta, bai Gal, bai Batallón Basko Espainol, bai etako biktimei buruz empatia dago eta egonda eta egon beharko da hurrengo urteetan noski, eta bestetik gure gobernu sozialista Euskadin hasi zen bide berri bat, ez? Eta zen abusu polizialen biktimei aitorpena eta errekonozimendua egitea, ez? Eta hori izan da baita ere gobernu sozialista bat eginda, ez? Orduan alde horretatikan nik uste dut Euskadin gauzak aurrera doazela, ez? Ezker Abertzalearen autokritika bezala liteke hori nahikoa da. Nik uste dut oso eskaz geratzen dela, ez?